Informazioaren gizartean bizi gara. Interneteri esker, erakustietako informazioa erraz eta arin lortzen dugu. Dena gure eskura klik bakar batean. Erakundeek ere behar beharrezkoa dute teknologia berrienak baliatzea euren lan eta garatzen dituzten edukien berri emateko. Euskaltzaindia horretan ez da salbuespena eta horregaitik irubebikoitza.euskaltzaindia.net atarian erakundearekin lotutako informazioa eskuratu dezakegu. Atariak bi motatako informazioa ematen duela esan dezakegu. Batetik, erakundeari buruzko informazioa, eta bestetik, Euskaltzaindiaren arauak, izendegiak, korpusa eta bestelakoak. Hemen menu nagusi honetan, ikusten dituzue gehien bat, bertako eduki akademikoetarako sarbidea. Alde batetik, eduki instituzionalenak, bai erakunde atarretan daudenak. Baita ere, erakundeak dituen martxan dituen egitasmoak, bai Iker zailean, ikerketari bideratuta, eta bai Jagon zailean, eta bestelako egitasmo instituzionalak. Bilboko plaza berrian dagoen Azkue biblioteka bera ere, modu arinean kontsulta daiteke ataria erabilita. Bai eta Euskaltzaindiak argitaratzen dituen hainbat argitalpen ere. Eta azkenik, hainbat argitalpenen bertsio elektronikoak ere hemen eskegita daude, jaisteko moduan, formatu desberdinetan. Hau dira Euskaltzaindian beraren bildumak, Euskara Agerkarien hemeroteka, eta hainbat aldizkari, bertan agertzen dira prezioak, eta erosketa ere hemendik egin daiteke. Orain dela urtebete eraberritu zuen Euskaltzaindiak bere ataria, bai itxuraz, zein estruktura eta eduki aldetik. Eraldaketa webguneko edukien azkundeak eragin zuen. Berrikuntza bat egiteko beharra. Alde batetik, arazo nagusiena zen, azkenengo bi urtetan webguneko edukiak izugarri handitu direla. Orain dela 5 urteko webgunea eta gaur egungo webguneak ez dute zerikusirik edukien kopuruan. Alde hortatik, eduki berri asko zeuden eta horiek antolatzeko arkitektura berria beharrezkoa zela. Beste alde batetik ere, aldiro, webgunean itxura grafikoa ere egokitu behar da, tendentzia berrietara eta behar hori ere zegoen, itxura aldaketa. Eta gero, beti ikuspegi teknologikotik, bertsio berritzea behar horren atzean dagoen softwarearen bertsio berritzeekin behar dira, segurtasuna landu behar dira, hainbat kontu horiek ere pisu handia izan zuten. Ikuspegi teknologikotik behintzat, hori da pixka bat gure arloa, webgunea eskaintzeak eta mantentzeak ez duela holako erronka handia suposatzen. Nik uste dut, guretzat erronka nagusiena, teknologikoki diot, da horren atzean dauden datu baseak elikatzea. Elikatzea, mantentzea eta diseinatzea. Adibidez, hiztegi batua bezalako konsulta tresna izateko webgunean, zailtasun teknologiko nagusiena ez dago hor, baizik eta atzean dagoen datu base lexikografikoaren diseinuan, mantentzean eta bar. Eta lehen zuk aipatu dituzun lanen digitalizatzeak eta bar, zailtasuna dago hain zuzen digitalizazioiek egin, baina baita ere katalogo bat osatu, gero bilaketak egin izateko eta bar. Atzean dago beraz zailtasuna. Nik esango nuke erakunde osoa dagoela inplikatuta. Webgunea azkenean erakusleio bada, erakundeak atzean hainbat zerbitzu, egitasmo eta batzordetan egiten duen lanaren ispilu dela. Egia da, webguneak badulean nola betxeko bere antolaketa, webguneko edukiak Euskaltzaindiaren zuzendaritzak nolabait bideratzen ditu goi mailan, eta gero badaude arau erabakien atalean gure idazkaritzak daukorren kontrola, gero badago beste alderdi bat egunerak lotuta dagoena gure prentsa zerbitzuak kudeatzen ditu,
Eta gero, ba, ikuspegi akademikotik, ba, zera, edukiak gehitzea eta hori, ba, Euskaltzaren informazio eta komunikazioen teknologien batzordeak bideratzen ditu lanak. Eta bueno, egunerokoan, ba, bueno, ikuspegi teknikotik informatika zerbitzuan gaude, eta bueno, ba, edukiak egunero mantentzen, ba, prentsa zerbitzua. Webunearen muina nolabait esateko, hemen daude webunean eskaintzen dian hizkuntza baliabideak. Hauen, hemen agertzen da menunetan nola dauden antolatuta, alde batetik baliabideetara arloka heldu gaitezke, alde batetik ditugu hiztegiak eta korpusa, hiztegi batua, orotariko euskal hiztegia eta bar, gramatika arloko baliabideak, dialektologia eta bar. Eta gero, ba, arloietatik kanpo baditugu beste baliabide orokor batzuk, Ba, osea, Euskaltzaindiak hartzen dituen arau erabakiak, ba, modu, ba, osea, golpe batean nolabait esateko jaisteko EAEB kontsulta edukia jaisteko zerbitzua, Jagonet zerbitzua, osea, Euskalgintzako profesionalei bideratuta, ba, Euskaltzaindiari hizkuntza buruzko galderak egiteko eta erantzuna jasotzeko posta elektronikoz eta Euskaltzaindiaren arauak. Bueno, ba, adibidez zerbitzu hau, Euskaltzaindiaren arau erabakien banaketa elektronikoa, bueno, hemen eskaintzen hemen azalpen guztiak hemen daude, eskaintzen dira webguneko hainbat ataletan arau erabaki dagozkienean, ba, agertzen diren datu baseen, ba, datu basea jaisteko aukera, bai dokumentu gisa eta baita ere datu base gisa. Gero eduki horiek berrerabiltzeko aukera ematen duena. Hemen edukiak ikusi, sakatzen badi madu ikusten duzu hainbat karpetetan banatuta dela arauak. Estadistika pixka bat, webunean estadistika begiratuta, gutxi gora bera hilero 60.000 bisita inguru ditugu, baina bisiten patroia oso lotuta dago ikasturtearekin. Hau da, esan dezakegu 60.000 bisita horiek hileroko 60.000 bisita horiek ikasturtean zehar ematen direla, ez dakit, apirilean edo maiatzen edo, baina abuztualdean jaitsiera handia izaten dugu. Beraz, jarduna ikusten da astelenetik ostiralea dela eta ikasturtearekin lotuta. Horrek eramaten gaitu pentsatzera, ba, euskalgintzako profesionalak eta irakaskuntzak eta horre ateratzen diotela etekin gehien. Hori pixka dela gure bisitariaren profila. Eta gero baliabideen aldean, ba, ikusten dugu, ba, hizkuntza baliabidea dira erabilienak, dudarik gabe, eta indar handia daukate, ba, onomastik arloko konsultak, pertsona izenak, leku izenak, deiturak, eta baita ere hiztegintza arlokoak. Hiztegi batua, funtsean, eta orotariko euskal hiztegia. Azkenengo hilabetetan landu duguna izan da blogeko izenburuak Twitter sare sozialera modu zuzenean eta automatikoan bidaltzeko sistema bat martxan ipini dugu. Eta baita ere, baliabide konkretu batzuk hobetzea. Adibidez, 20. mendeko korpus estadistikoari horren interfeisa hobetzea ere planen artean hori badago.